Nondik eta zeri ari gatzaizkio bersotan da antolatu dugun ikastaroa, hemen izango da Miramar jauregian, Donostian, uztailaren 4 eta 5. Eta hor arituko dira Alaia Martin, Beñat Gaztelumendi, Jesús Mari Irazu, Oiana Iguaran, Imanola Artola, Onintzen Beita, Aitor Bizkarra, Oiane Perea, Saio Alkaiza, Oiana Arana eta Maider Arregi. Eta zeri buruz arituko dira. Badakizue bertsolaritza etengabe aldatzen ari dela, orduan momentu honetan badira zenbait zalantza, kezka eta ikuspegi berri, eta horiek ekarri nahi genituzke hona, zuekin partekatzeko eta haiei buruz aritzeko. Besteak beste, ikusiko da, ia bertsolariak zilegitasuna duen edozein larrutatik kantuz aritzeko, ia edozerri buruz kantatzen alduen, ia bertsolaritza ideologikoki lerratuta ote dagoen, zer gauza gehiago, egoera sozioekonomikoari buruz kantatzen den ikusiko da, bertso eskoletan gaiak eta ideologia ia lantzen diren ikusiko da, gero beste batek botere harremanak eta bertsolaritza aztertuko ditu, libreko saio batean arrakasta edukitzeko zeintzuk diren gakoak ere ekarriko ditugu, eta gero azkenik gai hartzailearen lana eta rola aztertuko ditugu, bai gai hartzaile baten ikuspegitik eta bai bertsolari baten ikuspegitik. Hori esan da, ikusten duzuen bezala, bertsozale izan ezkero, maila bateko edo bestekoa berdin du, edo bertsotan aritu ezkero, edo gaiak jartzen, epaile, nik bertso eskolako irakasle izan ezkero, ongi pasatzeaz aparte, seguru aski zuen lanerako probetxuzko materiala jasoko duzue. Eta azkenik esango nuke, naiz eta bertsolaritzari buruzko ikastaro bat den, nik uste dut bertsolaritza bera gainditzen duela, eta arituzkero idazten, edo gidoi gintzan, edo musikako letrak edo egiten, hortako ere oso baliagarri gertatuko zaizue seguru aski. Beraz, badakizue, uik.eus horrian sartu eta matrikulatu zaitezte.